Eta gero umek ja burbete, ja, hilebete txubetzuk dekesenen, aginek urtetan hasten dakez, ezta? Eta ordu nolan aginetako mineaz edo egoten zirenen edo horregaz mingortasunegaz egoten ziren, eta ze moteaken edo ze itxeaken numeri? Kremetxu egoten zen, farmazia. Kremetxu egoten zen, Kremetxu egoten zen, bai egoten zen. Eta gazi urdi, gorri, eta noperazmeti urdia gorri hau. Bai. Eta urdia koikideri gorri hau. Eta no son suerte esana aginok eta gero hori minor lehena, hori berurten zainik adun gero. Hori lehena urtetu zen, aginek agin urtetu zen. Baina aginak asko paste, aginen adar beresko mutu zen, generalean beresko mutu zen umeria aginek urteperik. Beresko mutu zen, eta aginek ontsi urten mutu zen, beresko asasi dumea. Eta ikua gontan bai korripitu dago eta lehenengo palatxu eta gero bekoak eta gero hausta beserek agintxuk eta koikiri urtu zesan eta gorri nintzen.